Nik, hau egunero jangonuko gila zen, arroza oso arrozalia naiz, baina, bueno, partido horreko egunak netzako sakratu zian, arroza jatia, eta gaur egune bai, guai, bizikletan ateatzen joanean, kirolen bat inbertetenian, netzako placer bat aurreko gauian arroza jatia. Eta etxen askotan jazten duzu, mantala? Bai. Etxen askotan ibiltzea sukalden, bai emaztetan egin. Asko komplikatu gabe, baina, bueno, hola, lau gauza askotak bai horrea izatena, hortan ondo ibiltzea, bai. Iruditzen zaitu oso pertsona umoretsua zarela. Argazki horri begira nago, eta hotxe, bai, autoan, barreari eutxi ezinik bezala zaude. Urte batzu pasaia, bai. Bai, ez da. Bai. Hor kuadrillakin jute ginen, uste dugu izango ja kuadrillako aurrenengo kotxiak, ez? Eta, bueno, euskalo ze eskapadetako argazkia dan. Gero, kuadrilla berdinarekin ibiltzen zara, mantentzen duzue kuadrilla usurbilen. Bai, kuadrilla berdina da, gehor gaudenak, horre puntakan ajunginanekoa da, eta hortxe gaude, kuadrilla osua, urte batzuk berandugo. Ondo pasatzeu, eta saiatzea ondo pasatzen, nik uste dut dela azkenean lagunako emateizu ez, zorietasuna eta poza. Geratzen zarete alkarrekin? Bai, gehatzea askotan, eta bueno, ondo pasatzeu da, paskaila egin da, hola, eta... Bestia. Txalean. Ze martxa? Aixo. Haupa. Zurek? No? Zer, estrefaten? Txef honak arri zuen launtzeko, Nor torrei da, Imanol? Bueno, Sergio, kuadrillako bat, hau, eta bueno, azkenian, bia, kotxe hau gaina beria zen. Aurrenetako kotxia kuadrillan, eta bueno, lagun handi bat, eta era berian gero Peñako presidente intzuna, eta bera bultzatuzuna. Sergio nolakoa da, Imanol, kuadrillan? Nolakoa da? Nolakoa da? Pertsona normal, bihotonekoa, laguntzia dakan guztitan lagunduko izu. Lagun modura? Osona. Oso osona. Enuk aldatuko belakoa. Ostra. Baina gero kuadrillan erakutsiko dugu baitere bere genioa. Kirolen erakusten duen genio hori edo, ze goretan aserretzen da, Imanol? Jokuan, edo zein kirola, edo zein karta joku, edo zein partxiz, edo zein gauzetan, horra aserretze baino. Bestela, pertsona bezala ez dut inoiz ikusi aserre eo zer gauze egiteatikan, o... ¿Dónde están los que pueden parar el mundo solo con mirar? El niño crecerá y entenderá lo que su padre ignora. Gorritu, hola segizkeo, ja, ez da ipa. Bai, egile zan kuadrilla oso bilduta ongea. Nik uste, tamasi urtekin nik uste eta zinala pixkanaka biltzen. Donostiko parranda batean. Donostiko parranda batean zinean pixkate biltzen. Eta orduzki hostik, ez da oso lotuta ongea, eta goindikan jarraitzen dugu oso lotuta hoten, ez? Nahiz eta bakoitza bere bizitza eman, batzuk aurrak, beste gauza diela. Hainbeste ibilita alkarrekin, parrandak aipatu dituzuzuk, Sergio baita ere, garai hartan noski, Imanolek asko ligatuko zuen? Imanolek? Ez pentsa. Parranda juteko denboik, ez? Parranda etortzen zenean alare, Andriakin, Ainoakin, aspalditik dago, ligatu baino baloia despejatzen zitula, gertuatzen zian dena despejatzen zitula alde batea bestea, eroitzen zen baita baina ez. Retxazia guztien zaiatzen ginean, pixka eta lagunako, ala kaira, zeo zer ditzen. Gaur bitzen ginean.